140 sinadura lortu ditugu, 143, eta esperientzia orokorrean positiboa izan da, iritsi garen jendearen gara gehiengoak baiezkoa eman dugu, sorpresa positiboren bat ere jaso dugu, espero zenuen jendearen sinadurak ere lortu ditugulako, baina egia da ere sektore baten gana iristea asko kostatuta izaigula. Hori da, gure glorioak. Kaixo, Olaztin 330 sinadura jaso ditugu, erroldaren 125, eta, esan dezakegu sensazioa gazti gozoa izan dela, gaztia hainbat ezezko jaso ditugulako esperoz genituenak, eta gozoa sensibilidad ezberdineko jendearen gana iristea lortu dugulako, eta hori iruditzen oso aberesgarria dela prozesorako. Eta hori orokorrean lan hona egin dugula pensatzen dugu. Altsasun 800 sinadura jarri genuen helburutzat, eta 935 lortu ditugu, 118 gustora gaude, jende ezberdinen gana iritsi garelako beste herritan bezala, baina oraindik ere ikusten dugu lan handia dugula beste hainbat jendearen gana iristeko, eta are gehiago jakinda gure herria zein anitza den. Orduan orokorrean gustora gaude. Eta hortan jarraituko dugu ekainaren 18 arte ahalik eta jende gehiagoren gana hurbiltzeko. Gu urdinen lortu duen 277 txuleta ibeira. Gauza da, herrian hasi ginela lehenik eta behin herriko argazkia edo herritarrekin argazkia atera genuela, atzean informazioa jartzeko eta etxez etxe banatzeko informazioa. Eta gero, gerturatu zena berezik lana nik enun egin jendearen gana joan sinadura bilketan, baina esaten dena polita aberasgarria ez iritxearen mundu osoari baiezko sinatu zutenak eta ez zutenak sinatu ere izan zirela. Denekin hitz egin izan zela pixka eta iruditzen zait gauza polita dela denen artean hitz egin ahal izateko. Arbizun hasi ginen abenduaren 30an, Kristoideon garela gaua antolatzean, sinadura bilketan eta bukatu genuen txatarretan, garun batean, pixka bat giro festiboan. Eta, emaitza berekin oso pozik gaude, 34 sinadura, 17, 16 urteko urtetik gorakoen artean. Eta Arbizun egin du alegina etxez-etxe guteko. Arte esaten eta jendeakin harreman zuzena aliketan eginekin izateko eta jendeai esplikatzeko aurrez aurre pixka bat zer den eta pozik gaude emaitzakin eta baita ere sakanako emaitzakin. Oso ona da. Eskerrik asko. Lakuntzari dagokionez, oso pozik gaudez, 152 herri-erdiak daki, jakinean dago zer den, gure esku zer nahi dugun lortu. Eta ikusi dugu pixka jende gaztea kostatzen zaiola asko. Hor ikusten dugu, eta uste dut denak ados gaudela horrekin. Jende gaztea ez dagoela erabakitzeko erabakiaren eragina ez dute baloratzen, ez dakit, hor ikusten dugu pixka galdezia. Orduan badaukagu pixka lana, oraindik galdeketa egunen arte. Eta bukatzeko, Irurtzunetik ez da etorri, ez da etorri nio, baina guk emango dugu bere datuak 330, oso ondo dago baita. Eta, ikusten duzuenez, bukatzeko, 2009 eta 17 sinadura lortu dugu, orduan, sakana erabakitzera goaz.